osoarena, arduradun politiko zein langileena, euskara lanerako hizkuntza izan dadin. Donostia, euskararen hiria, euskalduntzen jarraitzea da gu guztion nahia, eta bide horretan udala oinarrizko zutabea da. Deialdi bat egin nahi diegu. Hemen gauden guztiok, udalangile guztiei, hilaren 21ean, kanpainaren leloarekin argazki erraldoi bat osatzeko. Udalean ere, euskeraz leloa osatuko dugu mosaiko koloretsu baten bidez. Eta hemen gauden guztiez gain, alderdi politiko zein sindikatuetako ordezkariak, udalangile guztiak gonbidatu nahi ditut otsailaren 21ean egingo dugun argazki erraldoian parte hartzera eta euskararekiko konpromisoa erakustera. Euskarak 375 egun ditu. Horixe izan da euskararen eguneko leloa. Eta egun horretan ere hitzordua daukagu euskararekin. Euskarak elkartzen gaitu eta elkartuko gaitu. Donostiako udalak eredu izan behar du hizkuntza normalkuntza prozesuan. Euskara guztion ondarea da eta udalak eredu izan behar du baita ere ez ezagutzan baizik eta erabileran, ezta? Gaur egun guztion erronka erabilera handitzea da eta udalak bat egiten du lelo horrekin, ezta? Egun guztietan, euskara tresna izatea eta hizkuntza izatea elkar bizitzarako eta alderdi sozialistak bat egiten du horrekin eta horregaitik hemen gaude eta 21ean ere argazki erraldoi horretan ere egon gara. Nik uste dut hori askotan aldarrikatu izan da euskara guztiona izan behar duela, guztion alegina eta erantzukizuna dela euskara aurrera ateratzea eta horrelako plangintzaldiak aurrera egiteko ere eta batez ere herri administrazioetan euskara bultzatzeko plangintzaldia zari garenez, hori nik uste dut azkenengo 2 plangintzaldiak gutxienez azpimarratu izan dela oso importantea dela langileen implikazioa, sindikatuen implikazioa, baina oso importantea dela arduradun politikoen implikazioa ere. Eta benetan nahi baldin badugu euskararen erabileran administrazioan aurrera egitea, implikatu behar dutela, ez dakit, bigarren hizkuntza eskakizuna dutenek, hirugarrena dutenek, laugarrena dutenek, baina zerbitzu buruek eta horrek nahi nahi ez eskatzen dula arduradun politikoak ere implikatzea eta onartzea batetik lan horiek bultzatu egin behar direla eta konpromiso hartu behar dutela euskaraz alduten neurrian ikasteko eta euskara erabiltzeko. Eta nik uste dut gaurko irudiak alde horretatik balio hori badaukala alderdi politiko guztiak eta sindikatuak 5. plangintzaldia babeste. Guk ere bagaude hori udaletxean euskara bultzatzen eta guretzat ere hori gure ustez oso garrantzitsua dela ez bakarrik euskaraz ikastea, ez bakarrik euskaraz bultzatzea, zen eta oso garrantzitsua da ere hori erabiltzea, ez? Euskara gure altzorra da eta gure udaletxean ere beti gaude hori elkarrekin euskaraz egiten, hitz egiten, batzordean, udalbilkuran eta kanpaina oso kanpaina interesgarria da eta oso polita eta guk ere elkarrekin gaude hori kanpaina egiten eta udaletxean hori gure euskaraz erabiltzen, hori da guretzat helburu polita, helburu nagusiena eta egingo dugu. Lelo simple ematen du, lehenengo hitza euskeraz, baina askotan horrek apurtzen ditu ezi asko. Eta zenbat euskaldun geha erderaz hasi bali madia hitz egiten eozein lekuetan, zuk ere erderaz jarraitu ezuela, ez? Eta ni uste euskera sartzea eozeinek laguntzen dula, baina euskeraz normal hitz egitea, vamos.